1800 da hogeita margarren urtean, turismoa zabaltzen da Europa Atlantikotik, eta Donostiako hondartzak bisitariz betetzen dira. Turistek itsasoan bainoak hartzen zituzten, gorputzarako onuragarriak zirela uste zutelako. Eta gainera, espazioa bitan banatzen da, zati bat emakume eta umentzako, eta bestea gizonezkoentzat. Hondartzetan, kasetak eraikitzen dira, bainolariek bertan aldatu alistateko. Emakumezkoek bi piezas osaturiko bainujantziak janzten zituzten. Gizonezkoek galtza motzak erabiltzen zituzten. Eta ume eta gazteek batzuetan biluzik bainatzen ziren. Baina ohitura hau desagertzen joan zen mendea pasa ahala. Mende bukaeran, irira trenaren iritsierak zein Maria Kristina erreginaren bisitek Donosti elitearen turismogunea bilakatzen dute. Aisialdi eta kirol zerbitzuak sortzen dira hondartzan, eta 20. mendearen iritsierarekin turismoak gora egingo du. Hala ere, emakumeek oraindik artilezko bi piezetako trajeak jantziko dituzte. 1923an Primo de Riveraren diktadura hasten da. Hondartza jada ez da ikusiko talasoterapia zentro bat bezala. Turistek kirola eta aisialdi jarduerak egingo dituzte bertan. Gainera, kontuan izan behar dugu, lehenengo mundu gerran zehar emakume europearrak lan desberdinetara gehitu zirela. Honen ondorioz, emakumezkoek askatasun gehiago lortu zuten, eta janzteko orduan erosotasuna bidaltzen zuten. Horregatik, Biarritz bezalako hirietan, emakumeak maiota erabiltzen hasi ziren. Estuagoa zen pieza bakarreko bainu jantzia. Hala ere, Estatu Espainiarrean, emakumeen janzkera askoz kontrolatuagoa zegoen. Horren ondorioz, Donostin zein Bartzelonan maiota debekatuko dute. Baina gure hondartzetan emakumeek bi piezetako bainujantziak erabiliko dituzte oraindik. Errepublikaren iritsierarekin turismoa gizarte maila gehiagotara irekitzen da. Gainera, desagertu egingo da hondartzan zegoen sexuen arteko bereizketa. Udatiarrek jarduera berri bat izango dute, eguzki bainuak. Eguzki hartzen zuten honek propietate terapeutikoak zituela uste zutelako. Gainera, ohitura honek baino jantzi geroz eta motxagoak ekarri zituen. Diktaduran, liberazio guzti hau bukatu egin zen. Moral bestimentaria deiturikoa defendatzen zuten. Jada ez dira baimenduko Errepublika garaian erabilitako baino jantzi estu eta motzak. Are gehiago, emakumeak eta gizonak aldi berean bainatzea gaizki ikusita zegoen. Arriskutsua zela uste zuten eta. Baina 60. hamarkada iristen da eta berarekin askatasun handiagoa. Turista internazionalek bikinia ekarriko dute eta hau geroz eta gehiago erabiliko da gure hondartzetan. 70. eta 80. hamarkadetan toplessa iritsiko da. Hala ere, praktika hau beti bezala Frantziako hondartzetara lehenago iritsiko da gure hondartzetara baino. Argi dago, baino jantzien moda asko aldatu dela 19. mendetik 60. hamarkada arte, eta hortik aurrera geroz eta gehiago aldatuko da.